2021etik bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan areagotuz joan dira auzitegiek euskararen biziberritzea helburu duten neurrien kontra emandako sententzia. Epaitik epaira gero eta argiago geratzen ari da kasuan kasuko ebazpenetatik haragoko joera bat dela. Oldarraldi judizial bat. Zer helbururekin euskararen normalizazio prozesua trabatzeko eta egindako bidean atzera pausoak eragiteko olatu erreakzionario, atzerakoi eta euskarafobo bat. Baina nondik dator sententzia horien guztien jatorria? Euskararen ofizialtasuna berrinterpretatzetik. Gaztelaniaren nagusitasuna zalantzan jar dezaken edozein neurri konstituzioaren kontrakotzat jotzen hasi dira. Ebatzi dute urrutiegi joan direla euskara sustatzeko neurri positiboak, orain arte adostasun zabala eta berme legala zutenak, eta jurisprudentziaren bidez hizkuntza politika eta ofizialtasunaren lege esparrua baldintzatzeari eta eraldatzeari ekin diote zentzu murriztaile batean.